Odei, una zure puntuak. Aste burua usu laburregia da. Asteak hartzen baitu bere abiada. Herriz herri nabil ni festatik festara, ta horrela bederen pozik bizi gara. Astelehena beti da egun gogorra. Asteburuan hartu baduzu mozkorra, buruko mina eta eztarri idorra, hori da usu festak dakarren zigorra. Hau duzu Odei, bi bertso nahi duzuen neurri eta doinuan osatzeko gaia. Telefonoa jo ta jo ari zauzu, ez duzu erantzuten. Aspaldi galdu nuen, lehen nuen zoriona, aita gaixorik daukat, ditu zenbait sintoma. Froga batzuk egiteko, ospitalean egona. Orain deitu nausegidan, etorri aintzin ona. Nik ez dut erantzun nahi, ta ez da gero broma, dakidalako ez dela, izanen berri ona. Nik ere beste zerbait nuke barne gurari, baina nolatan heldu eriaren gudari. Nik baditut orain beldur eta kezka ugari. Telefonoa hartu dut, hor dago jotzen adi. Hau baita zer diozu, aditu diot adi. Orain heldu behar diot, gelditzen zaigunari.